binakakoa, eta lau pelotariak ja prest daude, beraz, banaka deitzen joango naiz. Alde batetik, aurkeztuko izizuet gorriz arituko dienak, eta lehenik eta behin, aurrelaria. Aurrelaria Astigarragakoa da, Astigarragako Mundarro klubean dabil, 20 urte ditu, bera da, Einaut Lizeaga, txalo bero hundi bat beretzako. Bere atzelaria, Oiartzungo Oiarpe klubekoa, 20 urte ditu, eta bera da, Unax Landa, beste txalo bero hundi bat beretzako. Eta orain urdinak aurkeztuko bizkizuet, alde batetik aurrelaria Irungoa da, Aurrera Tolosa klubean dabil, 20 urte ditu, bera da Unai Amiano, txalo bero handi bat beretzako ere bai. Eta bere atzelaria urdinez arituko dana baita ere, Zaratamokoa da, Zaratamoko Upomendi klubean dabil, 18 urte ditu, bera da, txalo bero handi bat, Oier Elortzentzat, Oier Elortz.